Fedibertsoa ez da bertso diziplina berri bat eta ez du fedearekin zerikusirik, baina seguru entzun duzula inoiz. Izan ere, azken urteetako gertakariek kontzeptu hori ezin garaikideago bilakatu dute. Zergatik? Aspaldi da multinazional erraldoien menpeko sare sozialek mesfidantza sortzen digutela. Instagram, Facebook, YouTube, Ixa... Lehenago ere, ez ziren motiboak falta. Adiktibo bihurtzeko darabiltzaten estrategiak, gure datuen erabilera zalantzagarria, eskuin muturreko diskurtsoen gorakada, baina jarrera hori areagotu eginda lehen Twitter zena Elon Muskek erosi zuenetik. Eta are gehiago, badakigunetik Muskek Donald Trumpen aldeko kanpaina aktiboa egiteko baliatu zuela. Mesfidantza giro horretan, indartu da Fedibertsoa kontzeptuaren erabilera, eta baita horren alde egiten dutenen erabiltzaile kopurua ere. Hori baita, azken finean, Fedibertsoa delakoa, sare sozial itxi eta jabe bakarrekoen joko eremutik kanpo, modu komunitarioagoan aritzeko alternatiba bat. Baina, zergatik alternatiba eta zerk egiten du desberdin? Azalpen teknikoak ematen ditu pista batzuk. Fedibertsoa edukia modu irekian eta federatuan partekatzen duten instantzia edo webgune multzo bat da. Multzo horretan badira blog webguneak, Mastodon moduko sare sozialak edo peer-to-peeren gisako bideo ostalariak. Baina ActivityPub izeneko protokolo ireki estandar berdinak dituztenez, interkonektatuta daude. Haietako bateko erabiltzaileak bestelakoekin harremandu daitezke iruzkinen edo mezuen bidez. Bestela esan da. Konektatuta dauden sare deszentralizatuen multzo bat da eta ez dago dena kontrolatzen duen enpresa erraldoirik. Ulertu duzu ezer? Posta elektronikoarekin parekatzeak lagunduko dizu agian. Zuk Gmail kontua erabili baduzu ere, berdin bidal diesaiokezu mezu bat Outlook edo ni.eus baliatzen duen norbaiti, ezta? Fedibertsoan ere gauza bera gertatzen da. Eta horregatik Mastodonetik bertatik peer-to-peeko bideo batean iruzkin bat utzezakezu. Adibidez. Ez da hori ezaugarri bakarra. Sare deszentralizatu horietako bakoitzean arauak komunitateak berak zehazten ditu. Pribatutasun arauak, moderazioari eragiten diotenak, hizkuntza politika, horrek multinazionalen menpe egon ohi diren erabaki potoloak erabiltzaileen esku hartzen ditu. Horrez gain, sare sozial itxiekin alderatuta bi abantaila gehiago ere baditu. Ez dute algoritmoek erabakitzen zein eduki erakutsi, eta zure datuak ez dira enpresa erraldoien esku geratuko. Fedibertsoaz ari naiz oso modu orokorrean, baina Euskal Herrian zein garapen izan du? Hasteko, Euskal Fedibertsoa ezagutu nahi duenak fedibertsoa.eus webgunea bizitatu dezake. Bertan daude jasota euskarazko edukien Fedibertsoa osatzen duten sare eta webgune guztiak. Abareska taldearen proiektuak, argiaren bideoak edo tokikomeko edabideen instantzia besteak beste. Mastodoni dagokionez, 2018tik abian dago mastodon.eus. Mastodon sarearen euskarazko instantzia edo komunitatea. Baina, susmatuko duzun moduan, jende askok Mastodonerako bidea beranduago egin du. Lehenago ere, aipatu dugun moduan, Elon Muskek Ixa erosi eta desitxuratu duenean. Pauso hori ematea ez da erraza. Denok daukagu eroso gauden horretan geratzeko joera. Baina aldaketa bultzatu eta errazteko, goazen lagunok ekimena jarri zuten 2025an martxan. Goazen lagunok.eusen Mastodonera pasatzeko behar dituzun azalpen guztiak aurkitu ditzakezu. Bai teknikoak eta baita hori egiteko balizko motiboen zerrenda bat ere. Baduzu hortaz nondik abiatu. Bistan da, Fedibertsoa sare sozial handien aldean demokratikoagoa da, baina nahikoa da horrekin. Galdera askorako ematen du horrek. Fedibertsoa sare sozial pribatuak baino demokratikoagoa da? Sistema demokratiko bat zor daiteke Fedibertsoan? Alegia, erabiltzaile guztiek aukera edukitzea instantziako funtzionamenduaren inguruko erabakiak hartzeko? Gehiago ere baditut. Posible da autokudeaketan txikien sarean, munduko enpresa handienen zerbitzu disdiratzuei itzala egitea? Burujabetza digitala dugunean, sare horiek ez dira horren toksikoak? Edo sare sozialen oinarrian dago eta ekidiezina da hori? Arakatu Fedibertsoa eta az gaitezen nahi duzunean, erantzun hauen bila.